Bueno, Iraultz, aurten be eingo duzu, ezta? Aspanogi egunerako bokadillo erraldoia. Bai, hori da asmoa, larun batean ingo eta bai, bueno, aurreko urteko antzera ingo dugu. Asmoa da holan luzera antzerakoa itxia. 30 metro zeuzkan. Bai, holako eta bai, guk ingo duguna da hogixa eta gero ingo uzbe bai txorixuak inbeteko. Asmoa aurreko urtean inginuan, usten dut, 8 metro. Eta aurten txorixuana pizka gehiago. 10 metro ingo, txorixuana, beteta, eta gero bestia Regina eta Mireia eta zelan da bizen berako. Txorixua, tortilla eta ude azpiko. Hori zatika jungo da. Patata tortilla, 10 metro txoripana eta 10 metro pantomaka. Osea que, danon gustua asetzeko moruan? Alegina. Ikusten baiet. Zazpirak aldean. Zazpirak alderako asmoa aurreko urtean horan izan zen, eta bai, zazpirak alderako ja gongo da prest. Bai. Eta itzen duzu dana egunian bertan orduan. Bai. Hasiko naiz 11 aldean, goizian, eta hori, gero 11 ordu izak iruretarako ja eruan gotxete hogixa, arranora eruaten dotxeto hogixa, eta bera juteko gero betetzen, eta gero txorixuak inbetetakoak, lagatzen ditut orduan erdinda, eta gero atzaldian, zazpiretarako, eruaten dut, erdinda lagatzen dut, eta gero baseirak aldean sartzen dut berriro, amaitxu, eta holan ja zazpiretarako berua eruateko. Osea, que honena, oinarte ondo saldu da bokadillo hori, ez? Ondo. Bai, Eta zuegia urtia soiazi aspanogi egun antolatzen. Hau laugarrena. laugarrena da, bai. Eta ze balorazio ona itzen duzu orokorrian. Bai. Bai. Berako soposi juten dira. Bai. Eta gero egun horretan be girua egoten da herrixan, ez? Bai. Ordu asko sartzen duzu sukaldian? Bueno, saiatzen gara lana banatzen. Ez da asko bez, ez da, baina, bueno, ardura. Egun guztiko zatxuak azkenien. Gero laguntzaia be bai, ez? Bai. Egoten dira. Bai. Oso ondo. Oso Polka huitzen da solidarizua zora da zora luze, bai. Ba, eskerrik asko. Oso ondo. Vale, Oso bai. ondo.